Wow! Hello! Woo-hoo-hoo! Good! Aha! Great! Aupa. Wow! Aupa. Oh, yes! Let's go! Excellent! Great! Aupa. Yes! Oh, yes! Apaindu ditzagun etxe guztiak lau koloretan. Alex berdea da, Dasha horia da, Maria gorria da, eta ni urdina naiz. Okay. Ideia. Zure txanda, Alex. Wow! Oh, yes! Aha! Haurrok, zatozte, jolastu dezagun. Oh, yes! Yes! Aha! Woo! Let's go! Aha! Ideia. Oh, yes! Aha! Yeah! Oh, yes! Let's go! Oh, yes! Wow! Woo-hoo-hoo! Oh, yes! Forma sor ditzakezu. Zein forma nahi duzu egin dezadan. Triangelua. Yes! Yes! Yeah! Erraza, limoizukoa. Hau are errazagoa da. Mesedez, atsegin ezazu bideo hau. Oain dio. Excellent! Whoa! Goze naiz. Ideia bat daukat, osasuntsu jatekoekin aiz errota bat egingo du.
Alex, etorri, saiatu biratzen. Wow! Osasuntsua. Nire mokadu osasuntsua izango da. Noiz hasiko zara zure etxea apaintzen? Bai, erabat ahaztu zait. Oso nekatuta nago. Goxoa. Limonada nahi du. $1. Dirurik ez. Goxoa. Eman diezadakezu pixka bat, mesedez? $1. Baina Alexi doan eman zenion ikusi nuen. Ez zuen dirurik. Mema, goxoa. Ha! Begira, aterki bat aurkitu dizut, zure kolorea bezala, gorria. Eskerrik asko. Zer da? Hori ez da. Etxe magikoak dira hauek. Asko behar dituzu, handitzeko. Lehen zenbakia. Bigarren. Hirugarren. Aupa. Oso ondo. Magiaren indarra. Zuen etxeak hain handiak egin dira. Primeran, umea. Nire etxea berdea da. Nire etxea arrosa da. Nire etxea urdina da. Neskak, ideia bat daukat. Zer iruditzen 24 orduko kartoizko etxe erronkara jolasten bagara. Begira, erronka erraza da gure koloreko altzariak aurkitu eta gure etxeak apaindu behar ditugu. Nire kolorea arrosa da. Dasha, zure etxea altzari berdeekin apaintzeko. Steffi, Altzari urdinak. baina neskak azkar 10 minutu besterik ez dago, eta denbora orain hasten da. Urdina. Urdina bilatzen ari naiz. Begira hau, zeinen bainuen txipoli. Oso ondo dago, gustatzen zait. Hau erabil nezake. Zein gela handia, bilatu dezagun urdina. Urdin asko ikusten dut. Urdin asko hemen has gaitezen. Aurrera, joan. Aupa, gitarra bat. Oso polita dirudi, har dezagun.
Aupa, hearts urdin bat. Oso polita da, eta urdina da. Ikaragarria, maraka. Instrumentu urdin asko, Steffi. Saxofonoa. Gustatzen zait. Jostailu urdinak. Itzela. Aupa, lanpara urdin bat. Primeran. Bola urdin bat. Eta auto urdin bat. Primeran. Arro nago zurekin. Batman urdina. Eta elefante urdin bat. Epa lagunak badakizuen orden hau. Ah, Stitch. Loro hau ere urdina da. Loro urdin bat da hau. Ara, oso arraroak dira. Oso sorte ona duzu, Steffi. Zein piruleta handi eta nire kolorekoa. Steffi, ziur zaude jan nahi duzula. Ez elikagai hondakina da, zerbait hobea aurkituko dut. Ados, umeak, janari lasterra oso osasungaitza da, zatozte gurekin. Oh, hau erabilgarria izan daiteke. Urdin asko dago, azkar ibili behar dut. Uste dut, nahikoa objektu urdin bildu ditugula, azkar gaitezen. Az gaitezen apainketa. Oso leuna, benetako alfombra bezala. Oso erosoa, lagunak, gustatzen zaizue etxea. Har dezagun elefante urdina. Non jarri dezaket auto hau? Ah, badakit. Bola bat etxean jolasteko, ideia ona. Orain bai. Gitarra garaia. Orain nirekin biziko zara. Orain jostailu eta instrumentu urdinen bilduma osoa daukagu. Lagunak, gustatzen bazaizue etxea ere, eman like bideoari. Ikaragarria, pilotak. Bikain. Oso polita da hemen, baina zerbait gehitu behar dut. Oso erraza da egitea. Orain nire txanda da arrosa koloreko objektuak bilatzeko. Hau da behar dudana. Primeran, alfombra bat izango da nire etxean. Opa, begira zenbat jostailu arrosa dauden. Lagunak, zein da zuen kolore gogokoena? Gauza arrosa honek baliagarri izan daiteke. Gustu baduzu arrosa urdina baino gehiago. Atsegin ezazu bideo hau. Logela ederrena izango du. Begira nazazu, oso indartsua naiz. Lagundu ahal dizu. Bai, noski lagundu dezakezu. Ez dago gehiegi den arrosarik. Ez beste plan batzuk gaurko. Ai, gaixoa, ez da zure eguna gaur. Dezagun dekorazioa hasi. Lehenik manta. Oso ondo dagoeneko, baina zerbait falta da. Badakit zer falta den. Primeran dago. Ez da.
Zerbait berdea aurkitu behar dut. Dasha, orain zure txanda da. Begira zenbat gauza berde dauden. Begioial berdeak, zer iruditzen zaizu? Aupa, gustatzen zait, baina ez da behar dudana. Hau gustatzen zait eta eramango dut. Aupa, beste monstro bat, baina berdea da. Gehiegi pisatzen du. Ideia bat daukat. Zuge berdea. Ez beldurtu, ez da pozoitzua. Irribarrez dagoela dirudi. Krokodiloa. Bai, eraman dezagun gurekin. Bilatu dezagun beste zerbait berdea. Donut berdea. Eraman dezagun hau ere. Denak berdeak ditu. Segurtasuna lehenik. Ados. Dekorazio garaia. Ondo da, haz gaitezen alfombratik oso leuna da. Oso goxoa da. Aupa, begira zein polita gelditu den. Ikusi nahi dut. Apur bat ilun dago hemen. Hobea dela. Dasha, arrazoi duzu. Oso erosoa dago orain. Eta argiak ere gehituko ditu. Zeinen ederrak atera diren, urdinak, arrozak eta berdeak. Gela polita daukazu. Aupa, zer da hori, zer dago barruan? Nola ireki kutxa hau? Ez daki. Dirudienez, hemen daude arrazoi batengatik. Zer dira begi horiek? Bai, hori da. Dasha, joan zurea hartzera. Bai, egokia da. Ados, orain zure txanda da. Bai, ondo sartzen da. Begira gure azazkal luzeei. Eta zein iruditzen zaizu gure etxeak elkartzea? Ideia bikaina. Kaixo, kaixo. Kaixo, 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 entzuten zaitut. Ongi, hartu da sarena. Kaixo. Kaixo, entzuten zaitut, entzuten nauzu. Bai, bai. Arpidetu zaitez, bania kitzera. Zelan zaude? Zer moduz gaurko jolasa? Ondo pasatzen ari zarete. Bai, ondo pasatzen ari gara. Kaixo, Nola zaude? ondo nago. Kaixo. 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 Ongi etorri kartoi zinema. Nik eta nire taldeak hau sortu dugu. Bat, bi, hiru. Hiru sarrera, mesedez. $10 dira.
Ez, kartoi soilik. Ideia bat dut. Marrastea maite dut. Talentua duzu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Atseden aldiaren garaia. Krispet fresko eta osasungarriak. Kaixo. Kaixo, zer nahi duzu gaur? Bat krispet txiki niretzat mesedez. Ni ere bai. Eta handia hartuko dut. Dirua daukat. 1, 2, 3, 4, 5, 15. Wow! Eskerrik asko! Krispetei buruzko datu interesgarria. Krispetak 5.000 urte baino gehiago ditu. Mexiko berrian aurkitu ziren. Jateko zein apaingarri gisa erabiltzen zen. Antzinako zibilizazioek. Zeremonietan, krispetazko girlandak janzten zituzten. Eskerrik asko. Ez horregatik. Kaixo, zure zarrerak. Ados. Ongi. Nik ere bat daukat. Ados. Zure gela zenbakia 5 da. Orain joan zaitezke. Itxaron pizka bat. Zer, zure janaria ekartzea ez dago onartuta. Kartoi janaria soilik dago onartuta gure kartoi zineman. Gozokiak txarrak dira zuretzat eta zure hortzentzat. Ups, barkatu. Ez dut berriro egingo. Orain joan alnaiteke? Bai, orain bai. Lleva Alice itxaroni ezadazue mesedez. Neskak, zergatik ez zenidaten itxaron? Goazen Dasha, filma hastear dago. Barkatu. Mesedez, ezer ez dut ikusten. Ez zenuke zinemara, ile apaintze oso altuarekin etorri behar. Atzean eserita dauden pertsonei bista oztopatuko die. Kartoi apaingarri hau oso altua da. Ez dut ikusten. Laburrago egin dezagun. Orain bizitariek ikuspegi hobea dute. Nazkagarria. Kartoi janaria ez da jateko egina. Alice, Dasha, honen baino jateko gehiago den zerbait bilatuko dut. Okay. Mutilak zatozten irekin. Atea 5. Atea 4. Atea zenbakia 3. Atea zenbakia 2 eta lehen. Begiratu kartoi arte hau. Mi eta neskentzako mokadu batzuk hartzeko garaia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eim zein usain goxoa duen. Ia benetakoa dirudi. Neskak pozik egongo dira. Uste dut hau dela. Dinosauro hitza greziar hitzetatik dator, esan nahi duena. Lizardo beldurgarria. Mesozoiko aroan bizi ziren, Triasiko, Jurasiko eta Kretaziko garaietan banatzen dena. Ez da nire filma, mutilak. Zer da hori? Laguntza. Ai ez, nire janaria. Lau zenbakia alzen? Edo 5 zenbakia? Bai, uste dut 6 zela. Robotak hauts partikula baten tamaina izan daitezke. Edo auto baten tamaina izan daitezke. Robot batzuek beren esperientzietatik ikas dezakete. Adimen artifiziala deritzon trebetasuna.
Zer pelikula da hau? Kartoizko robotei buruzko pelikula bat. Hau ez da nire pelikula. Komunera joan behar dut. Eutsi hau niretzat itzuliko naiz. Ok. Tori. Azkar ibili! Komuna bizita laburretarako dira soilik, filmatzeko edo telefonoekin jolasteko. Mesedez, azkar ibili! Zerbait entzun dut. Labubu izena aukeratu zen bere kapritxoagatik, eta erraz esaten den soinu fonetikoarengatik. Pertsonaiaren nortasun bitzia egokitzeko. Labubu emakumezko pertsonaia da. Ai, ama. Zer pelikula da hau? Hau ez da nire pelikula. Dasha, zu alzara. Eba? Eba, non egon zara denbora guztian? Dasha, ez duzu zinetziko. Galduta ibili naiz eta gure gela zenbakia ahaztu zait. Eba, uste dut ate hau zela bi zenbakia. Ados, goazen. Hau ez da gure pelikula, Dasha. Hori da, pelikula hau haurtxoei buruzkoa da. Dasha, hartu zure krispetak. Non dago Dasha? Dasha? Eta Eba? Non daude? Pelikula amaitu da. Dasha, uste dut gure gela zenbakia 5 dela. Eba, Dasha, non egon zarete? Pelikula amaitu da. Kontu luze samarra da, Alice. Beste egun batean kontatuko dizugu. Joan gaitezen orain. Kaixo, ongi etorri nire kartoizko izozkiden da. Neskak, hartu dezagun kartoizko izozki bat. Ez. Ez, eskerrik asko, Dasha. Ez naiz kartoizko janariaren oso zale. Zer nahi zenuke? Hau, eta hau. Fiu, zikin. Esan dizut, Dasha. Kartoizko janaria ez da jateko egina. Badakizue, neskak kartoizko zinea divertigarria izan zen, baina nekez egon ginen elkarrekin. Gure gela zenbakia ahaztu egiten genuelako. Hain toki fresko batean ere, garrantzitsua da elkarrekin egotea eta arauak jarraitzea. Zaindu dezagun elkar.